dena, da hiru mantegu gaietan sailkatzen direz. Bata bitamina, beste gat mineralak da beste ure. Vitaminako oinarrizko funtzioetan parte da bostaletan eitzen direz. A, B, C, D eta K. Da A da barazki Gibel da esneki. B da arrautza da zela fruta barazketatik. D da arrautza, arraina eta gurina. Eta E da olio okeletik. Da K da gibela eta barazketatik. Eta gatz mineralak gure gorputzeko zelulentzako da unentzako beharrezkoak direz. Da zazpi taletan eitzen direz. Gatza, magnesioa, potasioa, fosforoa, burdina da kaltzioa. Da ure da organismoaren funtzionamendurako funtsezkoa. Da barazketatik eta frutetatik dator.